Gabon deizuela guztioi Euskara Hizpide, Euskara Administrazioan, Euskara Unibertsitatean. Hauek eta beste hainbat gaurko unak utzitakoak, hasteko eta behin lerroburuak. Euskara Administrazioan arautzeko dekretua aintzat hartu du Nafarroako gobernuak, kontseiluari igorriko dio arau berria, oniritzia eman dizaion, tramitea pasata, behin betiko onartuko dute. Unibertsitate Euskalduna garatze bidean bestalde, urrats berriak, udako Euskal Unibertsitateak, gaurtik zabalik da, uda honetarako izen ematea, badira 4 urte, helburu estrategikoak lantzen dihardutela, tira, unibertsitate fisikoa sortzeko baldintza ekonomikorik ez, baina online eskaintza Euskalduna du erronka nagusi UEUk. Eta nazioartean, Londresek maila gorenera igo du larrialdi egoera, erasoak berehalakoak izan daitezkela ondorioztatu baitute, eta leku estrategikoak militarrak zainduta izango dira. Azken ordua, 3 lagun atxilotu berri dituztela, Manchester hegoaldean egin dituzte atxiloketa hauek, atentatuarekin zerikusia izan dezaketelakoan. Eta Iruñean, Arga ibaian aurkitutako gorpua sandu zelain desagertutako gaztearena ote den argitzeko lanetan dihardu foruzaingoak, goizean aurkitu dute gorpua Santa Engrazi zubian, eta ondoren eguerdi partean epaileak hala aginduta, mediku forentsearen azterketa egiteko altxatu dute gorpua. Gabon deizuela berriz ere, atarian aurreratu dizuegu Euskara Hizpide hartuko dugula hasteko eta behin, zentzu horretan administrazioan izango duen lekua aintzat hartuta gainera. Euskara Administrazioan arautzeko dekretua aintzat hartu baitu Nafarroako gobernuak. Kontseiluari igorri diote gainera, arau berria, oniritzia eman dizaion, tramitea pasata, behin betiko onartuko dute gainera. Foru dekretu berriak ezarritako aldaketak ez dira lehen egunetik aurrera ezarritko, baina langileak leku aldatzen eta deialdiak egiten hasi aurretik. Departamentu bakoitzaren beharrak aztertu nahi baititu horretarako Nafarroako gobernuak. Zentzu horretan, hala azaldu du gobernu batzordearen bilkuraren ostean bozeramaileak berak. Euskararen erabilera arautzen duen foru dekretua Nafarroako kontseiluari bidaltzea adostu duela gaurkoan gobernuak bere bilkuran. Administrazioarekin harremanak euskaraz izateko herritarrek duten eskubidea bermatzeko dekretuaz ari gara. Beraz, gobernu kontseiluak adostu du aintzat hartzea bai Nafarroako erakunde publikoetan, bai organismo publikoetan, bai zuzenbide publikoko menpeko erakundeetan euskararen erabilera arautzen duen foru dekretua. Arau honen helburua da herritarrek administrazioarekin dituzten harremanetan euskara erabiltzeko eskubidea bermatzea eta arautzea zonifikazio guneetan ezarritako terminoetan. Gaur egun indarrean dagoen dekretua oso murriztzailea da eta ez du ahalbidetzen euskal hiztunek 80.000 bat herritar Nafarroan erakundeekin dituzten harremanetan euren hizkuntzan aritzea. Jarraian nik bukatu Ana Ollo Nafarroako gobernuko bozeramaileak adierazitakoak esan da bezala, arau berri honek ez du zonifikazioa ezabatuko, hala eta guztiz ere, esan da bezala, tramite bidean da gaur jakinarazi dutenaren arabera. Bain zuzen ere, Euskalduna izango den unibertsitatea eta online bidez zerbitzua eskainiko duena. Horri buruz ere hitz egin dizuegu izan ere, Unibertsitate Euskalduna garatze bidean, urrats berriak dakartza udako Euskal Unibertsitateak. Gaurtik zabalik da, uda honetarako izen ematea, badira baina 4 urte helburu estrategikoak lantzen dihardutela. Unibertsitate fisikoa sortzeko horrek dakartzan zailtasun ekonomikoa kontuan hartuta, online eskaintzaren, sare bidezko eskaintzaren aldeko erronka dute momentu honetan, ardatz nagusi UEUn, gaurtik baina esan da bezala, izen ematea zabalik da, uda honetarako ikasturterako.
Hainbat alorretako 35 ikastaro antolatu ditu aurten Udako Euskal Unibertsitateak 45. aldi honetan. Bilbon ekinen diete jardunaldiei ekainaren 22an, ingurune digitalaren ikerketak Euskal Herrian izanen da lehen ikastaroa, eta gainontzekoak segidan etorriko dira. Ekaina eta uztailean antolatu baitituzte, irailean ere bat izanen denarren. Elkar ekin da aurtengo leloa, eta izan ere, horixe azpimarratu du gaur Iruñean Katakraken Iñaki Alegria UEUko zuzendariak, eta berrikuntza moduan, UEUk sortu nahi duen online unibertsitatea. Azpimarratu nahi dugu, lankidetza gidoan egiten dela, hainbat erakunderekin egiten dela. Esan behar da, lehenengo ikastaroa Bilbon izango dugula, gude nolabait den lerno estrategikoan kokatzen den gai batekin, eta da online unibertsitatea, eta online unibertsitatea sortzeko proiektua daukagu, hainbat erakunderekin eta gobernurekin ari geha negoziazioetan. Etengabeko formazioari begira oso funtsezkoa da, eta munduan zehar da unibertsitate mailan aldaketa handien eragin duen faktorea, eta orduan hori iruditzen zaigu bai erakundetatik bultzatu egin behar dela, eta bestetik eskubideen mailan. Iruñean, Eibarren, Baionan, Bilbon, Usurbilen, Donostian eta Beran eginen dituzte ikastaroak, eta 6 formatutan eskainiko dituzte Irati Ziar UEUko Udako ikastaroaren arduradunak azaldu duenez. Ditugu profesionalen jardunaldiak, analisi eta gogoetarako guneak ere, eta gero baita trebakuntza eta formaziorako ikastaro eta tailerrak, noski. Betik esaten dugun moduan baldintza bakarra da euskalduna izatea, euskara hutsean ematen den eskaintza delako. Iruñeko 7 ikastarotatik 2, Nafarroako Hezkuntza Departamentuarekin antolatu dituzte. Doakoa izanen da parte hartzea eta ekainaren azken astean finkatu dituzte. Ongin funtzionatu baitzuten iaz data horiek, eta hirigunean iraganen dira Edurne Kots UEUren Nafarroako arduradunak aipatu bezala. Apustua edo hautaketa izan zen hiriaren bihotzera ekartzea ikastaro hauek, beste giro sortzen duelako, eta aurten egongo gara napin, hezitzaile eskolan, hemen Ezpeleta Jauregian, eta hemen Katakraken ere bertan egongo gara. Zabalik da izena emateko epea 3ubikoitz.ueu.eusen. Hezkuntza arloan baina azken egunotako greben ostean polemikarik ez da falta, gaur Euskal Herria Bildu koalizioak hezkuntza sistemaren gaineko akordio zabalaren beharra nabarmendu du, Europa mailako hezkuntza sistema aurreratuenen aldean jarri ahal izateko. Kalitatezko hezkuntza eskaintzeko helburuarekin, EH Bilduko legebiltzarkideek Maialen Iriartek eta Rebeka Uberak hezkuntza akordio bat luzatu nahi diete Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako jendeari. Gure ustez ulergarria da oso hezkuntza komunitatean bizi den ezinegona. Ikasgelak ikaslez lepo daude, ikasleen ordezkapenak egiteko epea oso luzea da, Euskalduntzen ez duten hizkuntza ereduak pairatzen ditugu, Madrilen erabakitzen den kurrikulumna dugu, Lomceren araberako azterketak ditugu, eta arduratuta gaude halaber jangeletako elikagaien kalitatearekin. Asko dira hartu beharreko neurriak, baina badago bat beste guzien gainetik jarri nahiko genukeena. Hezkuntzan egindako inbertsio publikoa. Nabarmen handitu behar da inbertsio publiko hori. Baina egia esan dena ez da inbertsioa, horregatik gure hezkuntzaren etorkizunari begira jarri behar dugu. Eta horretarako hezkuntza lege berri bati atea irekiko dion akordio zabal bat behar dugu. Herri aurreratu batek hezkuntza eredu aurreratu bat behar du, eta gehiago esango dugu ezinbestekoa du. Horretarako, EH Bilduk adierazi duenez, borondate zintzoa agertzen du hezkuntza akordio zabal baten prozesuan parte hartzeko eta ekarpen eraikitzaileak egiteko. Nazioartean bestalde, Londresek maila gorenera igo du larrialdi egoera, erasoak berehalakoak izan daitezkela ondorioztatuta, jarri dute egoera larriena, eta militarrak jarriko dituzte toki estrategiko guztietan. Azken ordua da gainera, 3 lagun atxilotu dituztela, atentatuarekin zerikusia dutelakoan, Manchester hegoaldean egin dituzte atxiloketa hauek.
Theresa May lehen ministro britainiarrak iragarri du Erresuma Batuak alerta maila kritikoa jarri duela indarrean. Batetik 5erako eskalan maila gorena. Herenegun Manchesterren izandako atentatuaren ostean segurtasuna bermatze aldera hartu dute erabaki hori. Erasoak berehalakoak izan daitezkela ondorioztatuta. Eta soldaduak jarri dituzte toki estrategikoetan, Buckingham jauregian, parlamentuan, Downing Streeten, enbaixadetan zein merkataritza zentro, tren geltoki eta estadioetan. 5.000 soldadu jarri dituzte polizia britainiarraren esku. Kobra larrialdi batzordean segurtasun indarretako eta inteligentzia zerbitzuetako buruekin bigarrenez bildu ostean, Theresa May ohartarazi du Salman Abedi ustezko terroristak babesarea izan lezakela. Hori izan da eman duten argudioa. Gogora dezagun edonola ere 2014tik alerta maila 4. koxkan izan dutela. Bigarren altuenean erasoa jasotzeko aukera handiak zeudela iritzita. Asier Blas analista politikoak zalantzan jarri zuen atzo gauean esatea libren halako salbuespenezko neurriak hartzea. Segurtasuna lortzen da esparru desberdinetan. Kanpoan politika geopolitiko arduratsuagoak eginez, eta ez imperialistak eginez, egiten diren bezalaxe, eta etxean politika kohesionatzaileak eginez, eta errespetuzkoa aniztasunarekin. Eta bi horiek aurrera eramatez baldin badira, berdin du segurtasunean jarri daiteke nahi dan beste indar, gogoratu zago, okerrez baldin maiz memoria zain naiz, baina Frantzia zera eramatzate 13 hilabete salbuespen egoera. Salbuespen egoera aitortuta dagoela, militarrak kaleetan daudela. Salbuespen egoera ez da 13 hilabete egoteko salbuespen egoera. Horrek esan nahi duena da, demokrazia gero eta gehiago bilakatzen dira salbuespen egoeretan garatzen diren sistema politikoak, hau da, ez demokratikoak. Hauteskundeak izan dituzte salbuespen egoera. 2015ko azaroaren 13an Parisen izandako atentatuen ondoren ezarri zuen François Hollande orduko presidenteak larrialdi egoera. Bere uztailaren 15 arte egon behar zen indarrean eta gaur bertan Emmanuel Macron presidenteak iragarri du azarora arte luzatzen eskatuko duela. Eta atzera gurera etorrita esako urtegiaren egitasmoaren herritarren segurtasunaz, horri buruz aritu dira, gaur hainbat kolektibotako ordezkari, baita gobernuari, Nafarroako gobernuari sostengua ematen dioten 4 alderdietako ordezkariak ere. Yesaren handitze lanak gelditzeko eskatuz, deialdi egin dute gainera, datorren larunbaterako, herritarren segurtasuna arrisku bizian dagoela uste dutelako. Esak ezin du itxoin, Yesa no puede esperar. Paralización e informe internacional. Lelo horren baitan deitu dute manifestazioa larunbatean, Iruñean, arratsaldeko 6:30 autobus geltokitik, Esako urtegia handitzaren aurkako hainbat erakundek, Yesa Masno, Rio Aragon eta Urbizi elkarteek alegia, eta gobernua sustengatzen duten indarrak batu dira deialdira. Urtegia handitzeko lanak, etetea eta nazioarteko teknikoen ikerketak esku artean izatea. Horixe exigitu dute gaur, Iruñean eginiko agerraldian. Honekin zabaldu nahi dugu oraintxe bertan beharrezkoa dela proiektua gelditzea eta baita ere sakonki aztertzea. Hauxe bera eskatu du Nafarroko gobernuak Madriden, txosten batzuetan oinarrituta, konfederazioak gaizki dabil, hala uste du Nafarroko gobernuak, edo behintzat esaten duena ez dator errealitatearekin batera. Salatu dute, era berean, Ebroko Ur Konfederazioa nahieran ari dela urtegiko lanak planifikatzen, diru publikoa xautuz gainera. Historia hidraulikoaren iruzurrik handiena izan daiteke Iker Aramendia Yesa Masno plataformako eledunaren ustez. Nabarmendu du ez dela soilik proiektu xautzaile bat, jokoan dago bertako bizilagunen segurtasuna. Aldarrikatuko dugu legea kudeatzen, segurtasuna kudeatzen duten legeak aldatu behar direla, zaharrak dira, gaizki erabiliak daude eta horri buelta eman behar zaio, ez? Nafarrokoak eta Aragoikoak etorkizun duin bat merezi dugu. Eta Iruñean Arga ibaian aurkitutako gorpua, gaur goizean aurkitutako gorpua, Sanduzelain desagertutako gaztearena ote den ikertzen diardu
foruzaingoak. Goizean aurkitu dute gorpua Santa Engrazi zubian eta eguerdi partean epailearen aginduz mediku forentxearen azterketa egitera bidali dute. Esan da bezala, goizean egin dute aurkikuntza, honetan ikerketaren helburua orain egun batzuk desagertutako gaztearena ote den. Juner Akif Ali gaztearen gorpua aurkitu dute gaur goizean Arga ibaian. Goizeko 11etan jaso du foruzaingoak abisuaren berri eta zehaztu dutenez, 23 urteko gaztearena da aurkitutako gorpua. Santuzelai auzoan, Iruñeko auzoan desagertu zen pasaden astean. Foruzaingoak ikertuko du kasua eta adierazi dutenez, ez dute hipotesirik baztertu. Santa Engraziako zubiaren inguruan behera begira topatu dute gorpua. Arga ibaian ariketak egiten ari ziren hainbat piraguistek eman dute abisua. Polizia judiziala, zientifikoa eta foruzaingoa hurbildu dira bertara, suhiltzaile eta hiri segurtasunerako agenteekin batera. Maiatzaren 12an joan den asteko ostiralean ikusi zuten azken aldiz Juner Akif Ali gaztea. Desagerpenaren berri eman zuten haren senide eta lagunek sare sozialetan eta Polizia Nazionalean ere salaketa jarri zuen familiak. Halako istripuetan eta ezbehar gehiagotan dira herritarrak hartatzen dituzten sorosle elkarteak horretan aritzen dira hain zuzen ere baita Nafarroako diakoak ere. 40 urte dira gainera Nafarroako dia sortu zutela, dia zure eskolara doa ekimena egitasmoa jarri dute gainera abian, horretan dabiltza burubelarri eta zertarako lehen sorospenerako jarraipideak emateko ikaslei. Etxarri Aranazko Sandonato ikastetxe publikoan izan gara eurekin batera. 40 urte bete ditu aurten Nafarroako dia elkartearen siglen atzean dagoen mezuak, gelditu eta lagundu, detente y ayuda. Eta leloa, inoiz baino biziago dute elkartea osatzen duten voluntarioek. Zabaltzen jarraitzeko eta urteurrena ospatzeko dia zure eskolara doa egitasmoa jarri dute martxan. Ni der naiz, bale? Eta bakizu zertara etorri naizen? Zertara? Bale, osongi. Eta zer dira lehenengo sorospenak? Igual adibidez norbaite izate behar du atake bat laguntzeko. Bale, ongi. Uste dugu txikitatik oso garrantzitsuela dela zerbait gertatzen baldin bada jakitea zer egitea kasu horretan. Eta horrexegatik Diabatu-Kole proiektuarekin egin duguna da txikiei dia zer den esplikatzea eta gero ere zer egin behar duten zaurien aurrean, atragantatzen baldin badira zer egin behar duten eta horrelako gauzak azaldu diegu bere mailan, baina hori, bai, zeren garrantzitsua iruditzen zaigu jendea zenbait kasuetan zer egin behar duen jakitea. Behar duen orori laguntza ematea du helburu dia elkarteak eta lortzeko dituzten giza baliabide eta erreminta tekniko guztiak erabiltzen dituzte. Prebentzioan giltzarri handienetako bat dagoela sinetsita daude. Larrialdi egoeran dauden pertsonei laguntza eskaintzeko sortu zen dia elkartea 1977 urtean. Baina osasun eta prebentzio zerbitzuez gain bestelakoak ere eskaintzen ditu elkarteak. Hiriko eta errepideko erreskate taldea da Nafarroako diako unitaterik zaharrena. Gaur egun, horretaz gain, mendiko eta ureko erreskate taldeak ere dituzte. Gaur egun, Nafarroko dia voluntarioak bagara 700. Baina, gaur egun aktiboki zerbitzuak egiten dituztenak 300 dira horre ebiltzen garenak. Ez da asko behar voluntaria izateko, behar dena da zuk zerbait egitea pertsonengan. Horrekin eta gero hemen formazioak egiten dira, tailerrak eta horrekin, zu laguntza eman nahi baldin baduzu pertsonei, horrekin bakarrik etorri eta ez da perfil bat behar. Elkartean aritzen diren voluntarioen formakuntzarako departamentua ere badute Nafarroako dian. Aziz joan den alorra da eta egun bolondresentzako eta kanpoko jendearentzako hezkuntza eskaintze dute formazio eskolan. 40. urteurrena ospatzeko zabaldu egin dute gainera. Formazio zentro bat ireki dugu
berrituta, oso ondo dagoena. Lehen diarena zen, baina ezer egitenan. Eta hor egiten ditugu kurtsoak. Gero ere, voluntarioei oparitu egin diegu kurtsoak, formatzeko eta bere familiak formatzeko. Eta gero ere egin behar dira akto instituzional batzuk ere egingo ditugu. Nafarroako Gobernuko Osasun Departamentuak eta Nafarroako Enplegu Zerbitzuak akreditatutako zentroa da. Hori dela eta profesionaltasun ziurtagiriak ematen dituzte ariketa fisikoan, osasunean, segurtasunean eta ingurugiroan. Eta kiroletan berriz, Atletik izpide, zergatik eta Ernesto Valverde entrenatzailearen agurragatik. Aspaldi hartutako erabakia zela esan du, eta naiz eta Josu Urrutia presidenteak berriz ere jarraitzeko eskatu badio ere, zintzo jokatu nahi izan duela, esan du eta bere asmoei eutsi, ez duela beste talde batekin akordiorik adirazi, hori adirazi du eta agurra berretsi du. Tengo que ser honesto conmigo mismo. Y bueno, a veces piensas, es verdad que he dudado mucho sobre esto, pero piensas que no puedo hacer esto, o sea, no puedo quedarme por complacer a la gente. Al final tengo que quedarme porque estoy convencido, porque pienso que es lo mejor para mí y para el club. Y creo que la decisión que tomo es lo mejor para todos, lo digo de verdad. Y bueno, la verdad es que esto es complicado, ¿eh? Joder. Voy a tomar un poco de agua otra vez. Vamos a ver, no lamento el marcharme. O sea, no lamento marcharme. Entiéndame. Es lo que más lamento, pero no... Ya sé que me entienden. O sea, y tampoco lamento nada de lo que he hecho aquí, ¿eh? Ni las derrotas... ni los errores, ni nada. O sea, esto al final es parte del juego. Lo que lamento es no poderme llevar a toda esta gente. Ahora me tengo que parar, ¿eh? Holly came from Miami, FLA, hitchhiked away across USA, plucked her eyebrows on the... Iritsi da eguna lau denboraldiren ostean Ernesto Valverdek agur esan dio Atletiki gaur. Izan ere, teknikari gasteiztarrak aitortu duenez, aspalditik zalantzak zituen Atletikeko entrenatzaile moduan jarraitu ala ez, eta erabakia hotzean hartu du. Pozik azaldu da egindako lanarekin eta bere lantaldea eta bereziki jokalariak goratu ditu bere azkeneko agerraldi honetan. Berarekin batera Josu Urrutia egonda eta presidenteak bikaintzat jo du entrenatzaile gasteiztarraren lana. Aurrerantzean zer egingo duen ez dakiela nabarmendu du gasteiztarrak eta beste inongo talderekin akordiorik duenik gezurtatu du. Esan da bezala, Valverdek Atletik utziko du, lau denboraldi izan dira, beste bi aurretiazko etapa batetan talde zurigorriaren historian partida gehien zuzendu dituen entrenatzailea da eta lau kurtso hauetan 3 lortu du Europarako sailkapena. Aurten larun batean jokatu behar den kopako finalaren zai egongo dira zurigorriak datorren denboraldian bidai kontinentalak egingo dituzten ala ez jakiteko eta hortaz gain 31 urtetako sikateari amaiera eman zion Valverdek 2015ko Superkopa irabazita. Atletikek eta Ernesto Valverdek erabaki dute Ernestoren kontratu ez luzatzea. Gauza honen inguruan, bakarrik ez urtean, beste urteetan ere bai, askotan hitz egin dugu temporadan zehar, eta azkenengo egunetan behin betiko erabaki hartu dugu. Eta beti eduki dugu ganean, logikoki, Atletiren interesat, generalean eta lehenengo ekipoaren interesak. Bueno, nik uste dut azken baten eskertuko nekiola, eskertu egin behar dugula Ernestori 4 urtean zehar egin duen lanagatik.
guretzat edo gure ikuspuntuan lan bikaina izan da. Batez ere, beragan ipini dugun konfidantza argi eta garbi utzi duelako egunero lezaman, ez? Nik uste dut ekipoak demostratu duela egunero hobea dela, jokalari bakoitzak egunero hobea dela, eta hori jokalarien eskuan dago bai eta entrenatzailearen eskuan. Da uste dut, gaur egunean daukagun jendea, ematen denon responsabilitatea dela, baina entrenatzaileak ere bere meritua dauka, ez? Never once gave it away. Everybody had to pay and pay. A hustle here and a hustle there. New York City is the place where they said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey Joe, take a walk on the wild side. Sugar Plum Fairy came and hit the street. Eta pilotan berriz Iker Irribarria gaztea izpide, egungo buruz buruko txapelduna, datorren igandeko finalaren atarian, protagonista baitugu, motibatuta dagoela dio, garaketan naizek egindako elkarrezketan, baina ez duela buru arinkerietan aritu nahi esan du besteak beste. Ez duela aukerarik izango, hori uste du, oraindik jantzi beharko duela, elastiko urdin hori, tira, txapeldunak ezin du inolako gairik saiestu, eta tira, elkarrezketa honetan, mintzatu da besteak beste, presio ere baduela, eta tira, arduraz jokatzeko asmoa duela. Esan da bezala, gara eta naizi eskainetako elkarrezketan alaxe adierazi du Iker Irribarriak. Partzutan aldana ematen eta lehen urten lehenengo txapela lortu genuen, aurten beste txapelua lortu du, guen berriro finalen gaude eta ez dut esango erreza danik. Eta bestelako kontu helduko diegu, kirol tartea atzean utzita, eta guratxari erreparatuz besteak beste, uda garaia gertu dugun honetan, oraindik ere tartea bada, laster da astekoa hondartza garaia, baina oraindik ere asteke den honetan, datozen orduotako temperatura altuak ditugu albiste, izan ere, dagoeneko antzematen bada ere, bihar bero zapa espero dugu, Kantauri itsasaldean, baita barnealdean ere. Zeru oskarbia izan dugu gaur eta temperatura ere epelaskoa. Altuena Baionan 30 gradutara iritsi dira bertan, baino tira barnekaldean ere, Iruñean adibidez 28 gradu izan dituzte, hemen Donostian 24 gradu eta giro goxo-goxoa daukagu. Baino bihar eta etzirako dator bero zapa, Maulen, Iruñean 33-34 graduren bueltan ibiliko dira. Hego haizea sartuko baita eta zerua garbi-garbi egongo da bihar ere arratsaldera arte. Orduan zaparrada trumoitsuren bat ere iragarri baitute. Astebururako zertxobait freskoago. Hondartza denboraldiaren atarian gaude, ofizialki datorren ostegunean hasiko da denboraldia, baino tira askorentzat hasia da dagoeneko hondartza eta beste hainbat planetarako garaia. Hain zuzen ere, uda bezperatan ekingo diote bideari orain mende hainbat Euskal Arrantzalek, Balea Arrantzalek egindako bideari. Ekainaren 15ean izango da hori eta Kanadatik bertatik abiatuko da bide hori, orain 5 mende Euskal Arrantzalek egiten zituzten erronka haiei lekuko hartuz. Horren aurkezpen egin dute gaur Astigarragan, garai hartan bertan sagardoa ekoizten zen leku batean. Astarbe sagardotegian izan da hori. Ekainaren 15ean Kanadako St. John's hiritik irtengo da Euskal Baleazaleek duela 5 urte eginiko bidea berrengo duen espedizioa.
16. mendeko Euskal Balea zaleen oroimenez, Euskal Balea arrantzaleen aztarna atzetik izeneko espedizioak ternuari bira emango dio 10 egunetan, Euskal Arrantzaleen ondarearen eta arrastoan atzetik. Estatu Batuetako bidaia agentzia batek Euskal Arrantzaleen pausoak gogoratzeko asmoz antolatu du bidaia. Espedizioa barkuan egingo da. Ekainaren 15ean aterako da San Jon Siritik. Handik Euskal Arrantzaleen aztarnei segika hainbat irla, herrixka eta museo bisitatuko dira. Fogo Island, Red Bay inguruko balealakua, San Juan Baleontziaren arrastoak edota Sadleneko euskaldunen hilerria. Astarbe sagardotegia da espedizioaren babesle nagusietako bat. 5 urte baino gehiagoko historia du Astarbe sagardotegiak eta gaur egun 15. belaunaldiaren esku dago. Garai batean bere sagardoak eginiko bideari berregingo dio Astarbek, familiaren zein lurraldearen historiaren zati bat berrerekiz. Duela 5 bat urte, orain dela 12 belaunaldi, gure arbasoetako bat han izan genduen bale arrantzan sagardoarekin, eta guretzako 12 belaunaldi ondoren gu familia osoa ara bueltatza oso hunkigarria da, ez? Eta bestalderez esanik ez, goazelako pixka bat bai Euskal Sagardoa eta bai Euskal Sagardoaren kulturaren enbaxadore bezala goazelako. Ezagutza, historia, zientzia eta abentura uzartzen dituen esperientzia hau irekia da, edozeinek hartu dezake parte. Izena emateko epea zabalik da irubebikoitz@generosbaskos.info helbidean. Espedizioaren gauzatzea ospatzeko, datorren larun baterako maiatzaren 27ko festa handi bat antolatu dute Astarbe sagardotegian. Non etorriko den Kalakan kontzertu bat egitera etorriko den, bertsolariak izango ditugu, arratsaldean ere bai odolaren mintzoaren kontzertu txiki bat izango dugu. Dana kultura eta sagardoaren inguruko ospakizun eta jaialdi polit bat. Beraz, gonbidatu behintzat mundu guztia jaialdi hontara etortzea. Hori beraz, ekainaren 15ari begira gaur Astigarran egindako aurkezpena. Eta bestalde, Elirale dantza konpainia hartuko dugu hizpide, Xiko ikuskizuna lehen aldikoz Gipuzkoan eskainiko dutelako. Hori laster izango da, asteburu honi begira beraz agenda zabaltzen dizuegu, Errenterian izango baituzue horretarako aukera. Tira, gu entsaio lanak egin dituzten unean izan gara, 11 telebistarekin izan baitira, Xiko ikuskizuneko arduradunak eta baita partaideak ere. Xiko du izena Elirale dantza konpainiaren azken ikuskizunak. Jauzien sistema koreografikotik sortua dago, Pantxika Telleria koreografaren eskutik. Eta bertan, Arkaitz Miner biolin joleak eta Jokin Irungarai perkusio joleak 3 dantzari interprete lagunduko dituzte taula gainean. Behor baten historioa da eta sistema koreografiko hortan mutikoak normalki ari baitira mutiko delakoietan. Hor elementu feminino bat behoraren bitartez sortzeko parada eta nahi izan dugu sortu. Naiz eta obra garaikide gisa sailkatua izan, Euskal dantzaren historian oinarritzen da lana. Gero ondotik eten dugu 19. mendetik 21. mendera olako salto bat, nun mutxiko garaikide bat sortzen den taularen gaina. Taularen espezializatzeko Xiko bera mendia sortu dugu eta beraz borobil delako hori ingurua sortzen da mendiarekiko hor taula. Ostiralontan maiatzaren 26an, Errenterian ospatuko den dantzarte zikloan egongo da ikusgai Xiko ikuskizuna. Pantxika Telleriaren koreografia berria deskubritzeko aukera izango duzue beraz, esandakoa maiatzaren 26an izango da Errenteriako Niesen aretoan. Onaino beraz gaurkoa, badakizue, beralakoan bihar izango gaituzuela bueltan, tira, bitarte horretan, sare sozialetan aurkituko gaituzue, baita 11.eusen ere. Gabon pasa!